nik uste dut edozelan be, integratu beharko zala, ba, por ejemplo, horre, fatxada horrekin, horre mural hori, ba, horre gaiti jentia esaten deula plaza, la jedre. Izan beharko zan, holan ikuspegi aldetik, soluzio integrala bat, hori kontutan izanik, eta gero kontutan izanik hori aparkalekuaren kalea eta hori aputxu bet, oza, soluzio ondana integrau, ez da, bizitasun gehiago emon. Eta aldiz, ba, ekintza eta ekimen kulturalak, jo, primeran dauz. Baina ezke egiten direnean, ez anulatu egiten du plazie berau. Nik hemen egoti, ebe guztak, ze, klaro, hemen jentiek, ba, han bakarrik egoten dire. Eta daun eguzkigaz, izin duzu oin egon. Eta haun bebai, hor bebai egoten dire. Baina, ez daue gerizpe, eta ez daue bedarripez, ez daue zebez. Eta gero hemen bean zertu ingo duela kotxiek edo ez teizzer de Montre. Eta horrek arbolak, hor dauzen apere, dan aziketuten dauze. Asi que oin ez daite zelan ingo deuden. Plazan leku, bueno, gune bat estalita, zer lukuekin nahi nuke, euria egiten badu, bakarrik banku batzuekin, eta estalita. Gustatuko litzaidateke berde gehiago gotea eta ez dakitu mentzako igual ez kolumpio betiko kolumpioak, baina bueno, zeo zerro lan jolasteko beraiek ez dakit zurtoinekin eginda edo alako zeo zer. Gustatuko litzaidake plaza berri honetan zuhaitz eta zona berde gehiago gotea, esertzeko, deskantzatzeko eta bar. Eta baita ere, ondo egongo litzateke plaza berri honetan eremu handiak egokitzea jarduera kulturalak edo kirolesko jarduerak egiteko ere. Porteriak edo kanastak egotea eta holan ba, kirola sustatzea. Bestela gaur egune egiten dute, baina kao, ba, elkar bizitza zaila da, ze pertsona adintzua daude, horre taberna daude, eta normalean ba arazoa daude. Honi falta motatzen dut orokorrean berdea, apurtxo bet, ez daki, zuetz gehiago egotea, itzala egotea baita.